Bueno, kaixo egunon. Kaixo egunon, gaur Lezoko udarean elkartu gea. Auzo konposta proiektuaren jarraipen teknikoa eramateko zerbitzu kontratazioko kontratazio maila elkartu gea. Joan den astean, urtarrilaren 11an elkartu ginen ere, eta kartazal teknikoak ireki genitun. Bertan ikusi genuen 4 enpresa lizitatzaile aurkeztu zirela, beraien eskaintzak aurkeztu zituztela, eta kartazal horiek ireki ondoren, ingurumen teknikariari pasa genizkion balorazioa egin zezan eta puntuaketa egin dezan. Gaur goizean, irekiera hau hasi baino lehen, mahaikideak onartu dute baloraketa, puntuaketa hau, eta hau izan da emaitza. Proiektu teknikoaren puntuaketa taula da hau. Espora ingurumen zerbitzuak 14 puntu atera ditu guztira, Bermikan Soluciones de Compostaje SL gehien atera dituen enpresa da, 28,5 barkatu, SM Sistemas Medioambientalesek 18 puntu, eta Izadi 21ek 22,5. Orduan, orain kontratazio mahaiko bi kidek identifikatuko gea, eskaintza ekonomikoak irekitzeko. Igual pixka ditxon behar. Ya está. Join, etor. Bueno, bigarren identifikazioa dira egiten. Listo. Vale. Aurretik prestatuta genituen fragmentuak orain osatuko dira ikusi ahal izateko. Inguru 21 SL enpresagarena irekiko dugu aurrena. Irekiko dugu. Apuntatzeko badukazia ez. Izadi 21 enpresak aurkeztu duen eskaintza ekonomikoa hauxe da. 5.780,4 euro, gehi, 21ko beza, 1.215,88. Hau da guztira, 7.006,38 euro.
Dutxo gara menola zintzilik. Zaten zuenea jutea berriz. Ya está, no es ni eska. Vale, orain irekiko dugu SM Sistemas Medioambientales SL-ek egin duen... A ver, markatu, gora junar naiz. Bai, gora junar naiz, eta... SM Sistemas Medioambientales SL-ek... Recomponer. Vale, bere eskaintza ekonomikoa... Vale, SM Sistemas Medioambientalesen eskaintza ekonomikoa hauxe da. 5.000 euro, gehi 121eko beza, 1.220,10 euro. Hau da, guztira, 7.030,10 euro. Guztira, 7.030,10 euro. Orain, Bermican Soluciones de Compostaje SL, aurkeztutako eskaintza ekonomikoa irekiko dugu. Vale, Bermican Soluciones de Compostaje SL-ek aurkeztutako eskaintza ekonomikoa hau da 5.900,00 euro, gehi 121eko IVA beza 1.255,87 euro. Hau da, guztira 7.226,77 euro. Hau da, guztira 7.226,77 euro. Eta azkenekoarekin jongo gea. Espora Ingurumen Zerbitzuak, SL. Bi dokumento daude hemen. Gauza bera izango dira, ez? Bueno, gauzen irekitzea, ber. Bai. Bueno, aurreneko dokumentua ireki deguna. Eskaintza ekonomikoa dago. 5.000... Bale. A ber, eskaintza ekonomikoa da 4.955 euro, gehi 121eko beza 1.040,55 euro. Hau da, guztira 5.955,55 euro. Hau da, guztira 5.955,55 euro. Ba, ezpadare bigarren dokumentua irekiko dugu. Eta gauza bera da. Errepikatuta dago, orduan listo. Vale.
Honekin bukatutzat ematen da saio hau, eta egin behar diren jakinarazpena, baloraketa egin ondoren, jakinaraziko da interesatu guztiei, lizitatzaile guztiei.